Apa, Ibai Alzaganaz, Mundiko EH Bilduko zinegotzie, joan dan martxoaren 25ean osoko bilkura eduki gendun eta hainbat gai landu ziren. Besteak beste, alkate orde eta oposizioko zinegotziaren soldaten igoera zan bozkatu beharrekoa. Bertan planteatzen zan, 2% bat igotzen. Eta horren arabera, alkateak ametik aurrera, 73.884 euro jasoko leuke zurtean, gordin. Alkate ordeek 76.500 inguru eta oposizioko zinegotziek aldiz 57.600 inguru. EH Bildun talde politiko zinegotzi zein liberatuen ordainsari ekasdeko postura ezagune da, agintaldi hasikeratik mantendu dugu eritzi bardine, eta horren ondorioz, igoera barri honen aurka bozkatu gendun, eta bardin egin zerean bai Zibika eta bai Elkarrekin Podemosek, beraz oposizio osoak proposamen honen aurka bozkatu gendun. Alan dabe, EAJ eta PSeren aldeko botoekaz proposamena onartu izen zen. Hurrengo puntu baten, hilerriko tasa arautzen dauen ordenantzan aldaketa batzuk egitea planteatzen zen, izen Berteizeko hilerrien ezin dire horsketa barriek egin, segurtasun arazoak direlata, eta bertan panteoiek eta dekiesenei ezin izango da benez hilot barririk sartu bertan, Markaidako hilerrien egiten danean eta dagoeneko Berteizekoan panteoie ordaindute dekean kasuetan barrien ordaindu behar ez izeteko aldaketa bat zan planteatzen zan. Danok egon ginen honegaz adoz eta hau batez onartu izen zan. Beste puntu baten, gainbalioaren zerga arautzen dauen ordenantza fiskalean aldaketa tekniko batzuk egitea planteatzen zan eta hau onartu egiten zan, kasu honetan Elkarrekin Podemos eta Zibikak aurka bozkatu zeran arren, guk alde bozkatu gendun eta bardin EAJ eta PSek. Beste alde batetik, 3. kreditu aldaketaren onarpena eduki gendun, kreditu aldaketa hau 491.000 eurokoa zan, horren barruen kontzeptu garrantzitsuenetako bat, Larretako futbol zazpiko zelaie barrizteko eta handitzeko obrak izango ziren, 380.000 euro inguru horretarako. Eta guk proiektuaren nondik norakoak ezagutzen ez dugu zenez, beste batzutan gertatu izendan moduen, kasu honetan hasten didutea erabaki gendun. Aipatzekoa da, 2022 honetako 3. kreditu aldaketa dela eta guztire dagoeneko 8 milioi euro gaitu direla kreditu aldaketetan, aurrekontuen onartu ziren 23 milioi eta piku horretaz aparte. Hurrengo puntu baten, gizarte zerbitzuen mankomunitatea eta Mungiako udalaren arteko hitzarmen bat onartzea planteatzen zen, kasu honetan, hitzarmen horren helburu esan Mungiako udalaren jabegoko pisu bat gizarte zerbitzuen mankomunitateari lagatzea. Gizarte zerbitzuetatik askotan herritarrek eduki aldabezen askotariko behar izenak kudeatu behar dire eta holako pisuek eukiteak asko laguntzen dau egoera konkretu batzuen aurrean. Danok ados egon ginen eta hau batez onartu izen zen. Beste puntu baten, hitzarmen barri bat proposatzen zen, kasu honetan Foru Aldundia eta Mungiako udalaren artekoa eta lokal baten lagapenerako izango zen, Mungiako udalaren jabegoko lokal bat Foru Aldundiari lagatzea kasu honetan, eta helburue izango zen Foru Aldundiek martxan jarriko dauen etxetik izeneko programa bat garatzeko hori lokal bat euki alizetea. Etxetik programa hori menpekotasun desberdine dekiesen pertsonei arreta eskaintzeko programa bat izango zen, eta hemen hitzarmenean bertan eta horren memorian guk akats batzuk topatu gendu zen eta bestalde batetik informazio falta bai, programa hori horren detaileak zeintzuk izango ziren, ze datako zerbitzue eskainiko zen, zenbat langile egongo ziren bertan lanean, ze baldintzatan eta bar. Eta guzti hori argitzerik esan ez egon eta gainera hitzarmenean bertan jasota dagoenez, zelan Foru Aldundiak eskaintzen dauen zerbitzu bat dan arren, hori 3. batek eskainiko leuke, hau da esleitu egiten da eta beste enpresa batek emongo leuke azken baten zerbitzu hori eta gure postura horako kasuekaz kontrakoa izen hori da, bardin gertatzen da
adinekoen egoitzen kudeaketagaz eta bar. Gero hortik eratorrite arazo asko etortzen direlako. Gure ustez, holako zerbitzuek, hain garrantzitsuek direnak ganera, modu zuzen baten eskaini behar dauz erakundeak berak, eta ez enpresa pribatuen esku itxi. Hori dalako modu bakarra, bai langileen lan baldintzak bermatzeko, baina zerbitzuaren kalidadea bermatzeko bai. Hori dalata, gure postura aurkakoa izen zen, ezezkoa buskatu gendun, eta edozein kasuten proposamena azkenean onartu izen zen. Azkeneko puntu baten, anbulategi zaharra erabarritzeko obrak esleitu alizeteko pliegoak onartu behar ziren plenoan. 2.800.000 euro inguruko aurrekontue dekon obra bat da. Kasu honetan badakigu erabarritze hori izango dela, hain zuzen bertan jarriko direlako ametik aurrera bai udaltzaingoa eta bai gizarte zerbitzuek, eta obra horren nondik norakoan detaileren bat emonjakun arren, guk ez dugu ezagutzen bere osotasunean obra hori, eta ezin dugu gure posizioa finkatu. Hori dela eta abstenidu egin ginen, eta bardin nintzerean bai Elkarrekin Podemosek eta bai Cibicak, eta proposamena onartu izen zen EAJ eta PSeren aldeko bozkakaz.